Entzun da daukat, aria peukizen duzula. Behatzea, egin jo. Behatzi ari? Behatzea, gero suspendi ezko, guarda zein jepetorea eta zein zera. Da, esan zuen, yo voy a jugar, se me meteiz a la cartel listo, eta Ibersko plazan, ezko korria plazan, da azpetiko korria plazan. Egin duzan desafioa? Azpetizenea da inbordu egon. Arekin, iten duazen postura, eta postura bastante gogorrak. Antzera, baten duazen, maoz bat zertute, segin eurera zintzezenak besti galdu. Liston da klai. Bozea hori. Izena batzi. Alegri ginen da. Da zenbat hiru jokatzen duen? Erduan nahi duan... Lakilea? Jente mordu. Baina, zeu jokatzen duen diru kontia bat ala ez? Diru jokatu bai ala ez? Zerin bai. Zenbateko trabeza itezen duen zeu posturi? 1.000 euro. Euro gehiago orduen, 5.000 besta. 5.000 besta? 5.000 besta. Nakartzen zani paiote listo. Eta takilea? Galduaren mentran entaten duan. Ara ez dakiko. Neure bastante ondartzen zen, pasara eta gaten izan da. Ara ez dakiko. Eta ari egiten nondik ekartzen duzuen, edo non okitezen duzuen gero? Agin azpi gizon bat horre askoitiku eta are baizik azena da ez honak eta hande ikatzen duazen. Behatzi ukizen duzula esan duzu? Behatzi, Batera? Ez batera, totali. Galtzea da, behin galdu ezkertxo balio, galtzea gana afuera, da barreze. Eta zenbat pagetasun duen, normalean aribet? Zeran? Zenbat kosteu aribet? Ez zuen asko, orduan dirizuan, klaro, 1.000 eta orduan bezesta. Dirizuan.